ilusio. Ikusten bat ditu. Eta zenbat barne. Ikastolaren logoaren koloreak hartu ditugu. Baina, kilometroa bukatu da, baina ikastola bizirik dago. Ez dago dudarik, hemen irudikatu nahi izan dugun bizikleta honen margoketarekin, kilometroa aitzakia izan dela ikastolako komunitatea martxan jartzeko, gurpila handi bat martxan ibili da urte osoan zehar, eta ez dugu inolaz ere gurpil hori geratzerik nahi. Jarraitu egin behar dugu, erronka berriak ere badauzkagu, denon artean aurrera atera beharrekoa, eta ikastola osatzen dugu guztion aldetik, eta batez ere Arbinek eta nik ordezkatzen dugun ikastola guztiaren izenean, mila esker guztioi egindako lanagatik, egia da kilometro egunak bera ez zigula gehiegi lagundu, baina urte osoan zehar egin duguna benetan azpimarragarria da. Berriro ere erakutsi dugu komunitate handi bat gehala, indartsu gehala, eta pentsatzen dut aurrerantzean ere horrela jarraituko dugula, ziur nago. Besterik gabe, eskerrik asko, eta Arbineren hitzak entzuko ditugu ere. Eskerrik asko berriro ere. Bizikleta honek martxan jarraitu behar du. Orduan kolorez aldatu dio, gure ikastolaren logoaren koloreaz pintatu deu, eta hoen gure nahia da bizikleta honek martxa berria eman eta aurrera jarraitzea. Eta horretarako lehenengo bi erronkakin elkartuko gea. Alde batetik Euskaraldia eta beste alde batetik Herrigora. Orduan, animatu nahi dizuegu guztioi, bi ekintza hauetan parte hartzea eta urtean sortuko diren ekintza guztietan ere bai. Herrigorako ekintza, beste urtetan bezala ikastolaren bitartez egingo da eskaera egiteko aukera egongo da. Orduan, animo guztioi eta, urtean zehar ikusten jarraitzeko eta gehan komunitatea gehala eta izango gehala erakusteko kapaz gehala. Eskerrik asko guztioi. Ondo eskerrik. Orain ekitaldiari bukaera emateko Euskaraldiko logoa margotu egingo dugu. Anatze kaldean, lurrean, prestatu dugu alako handi bat, txapakume handi bat, eta bertan Euskaraldiari atxikimendua erakutsiz ikastolan logoa margotuko du.